para que me entendáis, voy a leer una carta en un euskera bastante anterior al Batúa. Y es una carta muy sentida y muy especial que sabe expresarse perfectamente. Lehen, hemen komentatu da euskeraz maitasuna adierazi daitekeen noski, izu da dena. Hori da, lehenengo seria. Biarritz, 1959-ko noviembria. Juanita, maitxia. Zemat urte pasa zaizkiu elkar batere ikusi gabe. Hene, hori urte da honeko. 1939-an etorri nintzen Frantzira, bakar-bakarrik, hernanitik, familia eta zu bezalako lagun hona utzita. Juanita, ze maus zehatea denak. Familia ondo, pasarrian geratu zinaten denak, aizpata hilo guzilak. Gau mandakat, alde indako eguna ere, egualdi kaskarregua, eta pena ez betian egon eriatza. Asko pentsatzen zukin, elkarrekin pasatako momentuk, Benta berriz ego gora ekartzen dut, eta askot ez detzen hau, banartu behar izanak. Zukaldian ezautu nizun, basarriko berotasunian. Oso apaina zen den jantzita, lore du malkandora eta agona beltzakin. Mantalu dinean eskuk lehortze zen itun etxeko ioei elkarrizketa eta gozotasuna ematen zen ilan bitartean. Jainko adak izen balan intzen un basarrian, eta zuen familian tabernako barakartan ere. Ez tetaztu da berri jan, zuen zagardian emandako huelta. Gizon batekin eskontzeko eskatu zizun zure gaitxak, eta zuk olako iketzen nura nahi kontatu zenean. Zagarrik oin diketzan, maiatza zanda. Ordu betian baino deboa gehiuan izan ginen antxe argolei behida behida. Argolei baino, elkarri behida egon ginen esango nuke Juanitatxu. Bilak, ondo laguna ginen, da ondo entenditze ginen. Jakintzazu nahi sekulako posa emantziala inorekin ez ezkondu nahi izanak, nik ere espainuke eozeinekin ezkontzein nahi. Gerra garaia gogorra izan zian danontzako. Gurasu galdu nitxun lehen da bizita gero anaia gaztena, Juan Jose. 38an fusilatu zuten eta alde egin beharra izan nuen berdur nintzen eta. Zuk ere, etzenun batean ondo pasa eta jakin nahiko duke nola tratatu zaituen hori urtiok. Eskonduta semeik izan ote zeu, eo hilo bentzat bizitzen segitzen aldezun. Pasarrilan eta etxeko taberna lanian segitzen aldezuen denek eta ondo ote zaldeten dena. Zuen gana juteko gogoa baet, baino erderaz jakin ez. Siniste aldiazu, oendik ez dut kastellanoa ikasi, Franku geruzkara zaituko banindu, ufa, kago, kastellanoa ikositakuan jungo naiz zure bisitan. Eo Franko hildakoan bestela, urte gutxi faltako zezki. Beste epela epaindu horri ere hiltzeko, besta, kontatu dizkiate indako guziak. Ta honik ez omen du elkarra euskal harri da. Ondo izin aiz bizeat bidirazoaz beste alde honetan. Frantxesa entenditzet, euskera azkutzen aiz aite guztet. Etxe txipi batia bizin aiz, gela konpartitzen dut alargun batekin eta bere iruzen alarekin. Oso eskertuan, no? Etxe bizitza konpartitzen utzi diate eta lanaren topatu dietenako. Juanita, aberatzen etxe bizitzan, garbitzen dut eta ondo batzen diate gainia. Etxe txipia izeneko familia da horietako bat. Ikasitakoak dira, eskola joanak eta jatena sobratzen zailenian guri ematen digutenak. Etorri behatzi nukezuk, hau ikustea, ikaragile da. Praiare, hemen bertan deu, eta hori asko ustatzen zaie eguna pasatzea jutia udara partian. Egun ematean, bilo praiara joatiakin amesten dut. Gerra, frantxesa, kastilana eta hildako guztiak ahaztuta. Zeta bilok beti bezin kontentu eta lagun. Elkarri kontuak esan ez da askazabak pintatzen jarrita garein batian bezala. Guatzen araiz, Juanitatxo, ze parrak elkarri esaerak eta kontu kontatzen genizkiakan nire hila horrastez denian bitartian. Jainkoak esango noiz elkartuko gean, da osasuna noiz arte izango gean. Bitartian, kristauna izan eta etxekuak ondo zaindu. Emazkizun musu asko hilo behin, eta aizpain ere eskuminak eman. Nik beti goatuko nazukin, eta elkarrekin pasatako mementu politetaz. Ez da esan beharrik ez da, maitxe zaitu da bajarita, eta ikusteko gogoz nahola.
Eta beti kontu handia euki gizonekin, tontakeritan esibili horiekin, beti da gazten hartzatzen dira, eta plaian elkartuko gean eunan zainago joan eta. Laizte arte, Josepa Agirrezabalaga, lete.